Eta erratza gainean, postre iritsi gara, eta izena behintzat politia dauka. Nik sekula entzun gabe neukan izen hau, ogi galdua. Bai, lehen bota behartzen edo ogia, ogi galtzen zen ogia. Bai. Postrea... torradak, torrijak, bai. Joan zugarra mortin larraten da, ogi galdua. Galdu, botatzeko zen ogi botatzeko, edo, bueno, ogi gogorra edo, hori da. Gainera eske ogi lehorra behar dezu hau egiteko. Bai, bestela ez da egiten, bai. Desegin egiten. Bestela desegiten da, eguneko gila desegiten da, ez du... Bueno, oso ondo, lanian, ziko gara. Hoi da, lehenbizik batuko dugu esnea berotzen. Bai, hori da. Atopea iztimazala edo zer? A ver... ja olioak eteiko izan dugu, Esnia eta horret niri dutzi. Ni hemen txorineko klasiko handi bada esnia holan gainezka egitea, Hain Graxian daukatorri bat zezu kompetentzia egitera, esnearen... Bai, ikusten dut zuek ere bideo bat garratuko nuke nik zukaldean holan. Zuk ere pixkot ere bai, esniari? Aztegu garretan holan jende asko talde handia dauzkezunen da laguntzero badukazue, o zue bakarrik zaudete, txeko bakarrik, Nik eman telefonoa eta nik deituk itzei da. Bai, ez? Sukaldariak baitugu, kamareroak ere bai. Zenbat zaudete holan? Topera goten danean jendez da, zenbat lantaldian da? Pues sukaldean lau bos, gero beste lau bos kamarero, eta monitoreak beste lau bos, eta... Oidan ateatzeko. Komedoria gehi terrazare... Terraza eta ondo funtzionatzen, eguraldi honakin da, baina urtengo duda izan, pero urtengo urte guztia terraza dukanentzako aparte izan da. Lehenbiziko betetzen da terraza eta gero tokirik estelik barrenera. Askotan daukazu, igual eskola bat, ikastola bat, kanpotar batzuk etortzen direna bazkaltzera, lotan dauden beste, orduan, bakotxak badu bere... Gero, botako dugu... Laranja patxarra. Laranja patxarra, bai. Gustu hona maten dio. Bueno, sekretu bat behintzat kontatu digute. Denak ez, baina... kontatu digute. Holaxe. Emango, puntxo goxua. Eta hau, berotzen denean, gaintikan bota ugixerrari, eta hori duki beratzen. Beratzen, ongi txupazala dena. Eta gero arraultzik batitu, eta pixkot pasatu arraultzin ogi bustillori, eta zartainera. Eta gero kanela eta azukria bilek nasi, ongi nasi, eta hor pasada bat eman. Beroa da bolikan, ongi irasteko eta ongi hartzeko gilek dena, eta togixe. Zer ez eta zan, lehen entzun dizuet, nahi zenutela hemen egin holan baukazola sorginen ero zekusiak egin? Sorginen deliziak. Hori da postre bat. Daukana krema bat, fruitua konpota, segun denborakoa. Zagar konpota eta hiru kapatan da. Hori, krema pastelera gizako zera bat, zagar konpota hori, eta gero gainin merengea. Eta ematen dioguna da, hola... Sorginaren zapelaren forma horrela. Merengeak azten du zera bat, eta gero hori labin sartu. Eta azten du kolore zera bat. Hori zen da zapelarekin horrela, eta oso... Hori azte bukarren izango du? Bai. Apuntatzen, juna iken bazpa da, nik gertu batuko nahiz da. Agertuko aguan. Gero zugarra mordi... Bai, ez, nien agertuko nahiz. Ez, guk umekin goaz, da umekin azkenean zerbaitin behar da, txalarren eskak eldituko, eta erak, sakizu umek movimendu behar dute, ez dela... Umeko ongi direnin, gurasuk ere bai. Nera inguruko... Eta batez ere, gero, nekaute goteko gauian behintzat, relaz pixkat, ordutxo egutxinez, beratzitan danako... Bez? Nahi, azten gaitzeiken, nahi eta hindu, Eskerrak... Bale. Baina hartuko dut, eta botako diogu... Zuzaia, laranja. Bai, nik behira, sekule nik bai hindu dana, hindu danean, ogi galduar etxean hindu danean, gero, behin frigituta gero, gainetik bota pixkat eta flambeatu. Hori egiten genduen guk. Eta oso goxua geratzen da. Baina hau, eta dago, usai bat hemen, ikusgarria. Listo. Oin utziko dugu hor, rato bat... Oin horrek ondo zurgatu da. Bai, hau, gaina, hobe da, egun batetik beste egin mazu horrengo goiz gauian ere ipini. Uste gaua pasatzen horrela, ondo. Bai. Oskaioan sartu, ondo zurgatzeko, eta esan dako hemen, ogi lehor bat, ero bezperakoa, eta baserri ogia hauek lodioien mamipia hogatzen. Hori dira bena, bai. Nik ez da inun jatetxeatean probatu nuen, egiten zuten ogi horrekin, holan masa bat, eta gero egiten zuten
esnia, baina gero esnia jarrautza botatzen zuten. Eta ja, gero 6 fregitu inen zuten. Iten zuten naste bat, esnea hotza zegoenean, esnia, azukria, arrautza, gero ondo irabiatu eta hori ogiei botatzen zuten. Gero urrengo gunean ogia ondo zapaldu, eta palgo lan, tarradatxoak atatzen zituzten, izoski batekin, mamia izoski batekin. Ikusu garri. Bere izozkia ere oso ondo dut zaio, Bai, hilazkoa edo... Bai. Gero txipatu duen ja erdi eta gehiago. Zendu... Eta hauek epela jan behar dira, beti... Hori bai, hauek etxian egin maitu zuen, berotu pixka labian, ero bezperan indabadu berotu pixka labian. Bueno, guk itxengo du horrek egon artela ondo esnia, ondo zurkatu arte, eta ero arrautzagatik pasa eta fregitu, ez? Hori da. Venga, zeitu. Begira, guri e-mailak eta hemen eskatzen dizkizu bialtzeko txorieneabildu.eitb.eus, baina betiko klasikoat, karta, eskutitza betikoa, balio digo. Txoriene, Euskal Telebista Miramon Donostia jarrita, iristen zaigo. Patxik idatzi digu, Irunetik, eta eskatzen zigun hemen, gurekin izan genduen hemen makrobietikan aditua den, nola da, gainan zaintzen dut, Urruti Andereñoa, konsultorea, makrobietika, mesedez, zein zuena berakin, telefonoa nahi zuela berea, eta berakin harremanetan jarriko gara, nahi duelako konsulta pasatzen zuela, eta eskerrik asko Patxi, eta lasai jarriko dela esan diogu berari, eta zurekin jarriko da harremanetan, eta, bueno, adostu, ero bere konsultara gerturatzeko, ero dena dakoa. Eta holakoak ere iristen dira gure, orduan... Ez dira asko ikusten ja, Ez dira ikusten batez, nik uste dut, gaur egun oindik, eta badaude kostatzen, telefonon hitz egitea ere kostatzen da, osea, imaginatu... Baina legunen, Durango nago ginen, zenbat kabina telefonozkoa dauden Durango. Eta badaude oraindik, bai, badaude. Eskara konturatzen, aurretik pasatzen gara, eta eskara konturatzen da hor daude. Egia da, bai. Hor daude. Eta... Ja, gaur egun uniko telefonoak ez gara gogoratzen baterena. Den piloak genik izkin buruz. Dena da WhatsAppa, dena da... Bai, baina zenbat klabeak izkizu buruz? Bai, hori bai. Ni telefonoak baita, Ni segitzen dut... Nik nire kuadriakoen lehengo beraien etxeetako telefonoak buruz dakizkit. Bai. Nire bai. Bai, oraindik gogoratzen ez. Gurasoen etxekoa eta dena hori bai. Eta horiek bai. Eta berea, eta... Bale, inditxo gona da, hoxe, behin ondo... Esnia ondo zurgatu eta zaukatela, kendu pixkat esnia, arrautzati pasa, eta frigitu. Eta hor, oin kanela eta azukria, ez da? Azukria nazi, eskukin, tximezala. Tximezala. Hola, niken dauen. Bai. Horrek ematen dio... Karri batean beholan ibiltzen zen, da zukaldari gainean eskuak garbi izaten ditu beti. Denbora guztian zaude garbitzen? Beti, bai, medikoa bezala. Eta bain pixko pasatu hor. Eta ero plater bat, ateatzeko... Hoxe. Bertan. Geratu izenakin, ogi galdua. Eta hau daztatzeko, sugarra marutera gerturatu, aste bukaeran, ero nahi duzuenean, urte guztian zehar, irekita, urtarrian izan ezik, ez? Hoxe. Oporra moduko zer hartzen dugun... Behar da. Bi aste, Baina buruak eskatzen behar du, Bai. Seguro zango dela zer egina, alere. Bai. Urruti etzaita egongo. Pintatu behar dela, estela. Urruti etzaita egongo handik. Ez. Oporretan. Ez, gainera bizigaren tokian bizita. Bi ume, eskolera bidali behar dira. Guk euparra baino umeak eskola dute berdin. Oiek ez dute ulertzen. Eta sartu, joenten aldi laguntzea ero. Bai. Badak izue, Graziana sorginen aterpea eta ez sorginena. Euskal Herri guztiarena eta bertara gerturatzen den guztiena. Eskerrik asko. Goilaretxoa. Bale, ni uste niozu. Bai. Eskerrik asko. Kanela askokin ni gustatzen den. Ni kanela amorratu honez. Nire bai. Kanela eta... Zera, bota dugun likorea ere... Bai, laina patxarrak ematen dio, Bai, gero gainean nabaritzen da, Oso goxua. Bai, azkenean alkohola joaten zaio eta... Bai. Garanja puntori geltzen. Hori da, aurrekin eta lasai egon. Horako gauzak aurrei emateko garainen. Ogi galdua eta hau sugarra mordin aurkituko duzue. Gerturatu.